Kaixo denoi, kaixo eta ongitorri datuetatik tiraka saiora badakizue zenbakiak abiapuntu hartuta gure inguruko errealitatea ezagutzen laguntzea helburu duen programara. Eta gaurko honetan ere halaxe egingo dugu, aurrez ere landuta dugun gai baten inguruan. Aurrez ere landuta duguna, baina gaurko honetan beste alderdi, beste aspektu batzuk aztertuko ditugu. Ibilgailuak izango ditugu gaur aztergai eta hori beti bezala, datuei, adituen analiziei eta herritarren bizipenei esker egingo dugu. Gaurko saioa gainera Euskarazko tokiko edabideok EITB-rekin batera egiten dugun saretzen ekimenaren baitakoa da eta besteak beste autoen ibilgailuen adinaz egingo dizuegu berba. Eta hortik gure gaurko lehenengo zenbakia izan ere Debagoienean autoen ibilgailuen bataz besteko adina 12,8 urtekoa da, 2014 baino 2 urte gehiago. Dauko zuzuk zeure autorik, furgonetarik? Ez, nire gurasonak dira. Ados. Lehen eskukua da, bigarren eskukua, bueno. Lehen eskukoa. Ados. Diesel, gasolina, elektriko, hibridoa... Bai, hibrido biak. Autopropio eta laneko autoa bai. Bai, lehen eskukua bai. Diesel. Ez dakit zergatik. Ez dugu arrazoi bat. Bai, kotxe propioa dakat. Bigarren eskukoa eta aukiko ditu, ez dakit. 9 urte, 10 urte. Gasolina. Ez teatzen du. Ez, nire gurasona da, baina ez da nidea. Ados, eta bakizu haber lehen eskukua da, bigarren eskukua da, edo? Bai. Oso ondo. Diesel, gasolina, elektriko, hibrido zelakoa da? Gasolina, bai. No, kotxe propio, sí. Auto propioa dut, bai. Gasolinaren alde egin nuen aurretik diesela nuelako eta asko berotzen zelako. Hortaz eta ibilbide motzak egiten dituelako, esan zidaten gasolina hobea zela horretarako. Kotxie, bai. Lehen eskukua. Da gasolina eta hibrido entxufablia. Lehen hautik euken diesela eta gero gasolina hartzeko eta aukera hori euki gauen. Eskainezkuen hibrido entxufablia eta orduen Bagoazen, gaurko lehenengo datuak xehatzen, astera. 2024ko datuak dira ditugun berrienak eta horren arabera, gure bailaran 44.500 ibilgailu inguru daude. 1000 biztanleko 691 ibilgailu. 10 urte lehenago, 2014an, 3.000 ibilgailu gutxiago zeuden eta 1000 biztanleko ibilgailu kopurua ere txikiagoa zen, 654 ziren orduan. Nola banatzen diren ibilgailu horiek herrien arabera? Hortxe ikusten dituzue herri bakoitzeko kopuruak, herrien biztanle kopuruaren araberakoa da ibilgailu kopurua ere. 44.500 eta 75 ibilgailu horietatik, 3.729 motozikletak motorrak dira. Baina aurreikusi ziteken moduan, ibilgailu mota ugariena turismoak autoak dira, ia 32.200 daude gure bailaran. Furgonetak aldiz, 3.521 dira. Autoak, furgonetak eta motozikletak dira gurean ibilgailu ugarienak eta baita 10 urtean pisua irabazi dutenak ere. Izan ere, 1000 biztanleko 478 turismo zeuden 2014an, 2024an aldiz, 489. Motozikleten kasuan, 1000 biztanleko 17 motozikleta gehiago daude 2014ko datuekin alderatuta, eta furgoneten kasuan, 2 gehiago. Pisua galdu dutenak ziklomotoreak eta kamioiak dira. 1000 biztanleko 3 ziklomotore gutxiago daude egun, eta 10 kamioi gutxiago. Orain arte Debagoieneko datuak ikusi ditugu, alderatu ditzagun gure bailarako datuak Hego Euskal Herriko 4 lurraldetako datuekin. Ziklomotorren, motozikleten eta kamioien kasuan Debagoieneko datuak Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroakoak baino apalakoak dira. Turismoen eta furgoneten kasuan baina Nafarroako datuak bakarrik dira Debagoienekoak baino altuagoak. Goazen berriz ere kalera. Pentsatu duzu auto aldatzerik edo eta zeure kasuan igual autoa erosterik? Momentuz ez, baino etorkizunerako bai. Agian bigarren eskuko bat erosi edo bai. Pentsatu duzu auto aldatzerik? Ez, odiokan ez. Ba ez dakat dirurik eta orduan haike estirar todo lo que se pueda. Bai, baina ondioko ez, beste bat, baina hau apurtxo bat da. Eta elektrikoa, igual, ez dakigu. Irailien toketakun aldatzioz, baina kotxe berriak inguratuko gare, segurazki. Gaur egun auto bat erostia, lehen baino merkiagoa edo garestiagoa dela pentsatzen duzu? Nire ustez garestiagoa, bai. Eta zertan igartzen duzu hori?
Gehien bat, gasolina askoz garestiagoa da, eta gero, adibidez, txikian nintzenean erosi genuen kotxe bat, eta askoz merkeagoa izan zen, gero nire gurasoek beste bat erosi zuten, eta garestiagoa bai, igertu nuen hor bai. Lehen baino garestia bai. Askoz garestiagoa, aukera gehiago daude, baina oso garestia da. Ni uste dut garestiagoa baina ez dakit, Konparatzen dut prezioak eta ezberdinak dira. Garestixeagoa. En teoría, yo creo que comprar un coche es como tener un niño también. Nik uste dut teorian auto bat erostea ume bat izatea bezala dela. Bere gastuak ditu. Auto berri bat erostea zaila da. Bere garaian 2017an aurre egin ahal izan nion berri bat erosteari. Orain ea nola egiten dudan. Presioan bertan, gero ez dago ikusi, baina gero konbustibilia garai honetan mintzet igoera edarra eukiko dago, eta nahizitu azken aliz igual pixka jatxidan, baina... Bentzun berri dugun moduan, jendea ez da ibilgailu berri bat erostearen oso aldeko, eta hori datuetan ere islatzen da. Izan ere 25 urte baino gutxiago dituzten ibilgailuen batazbesteko adinak 2 urte egin du gora Debagoienean 10 urtetan. 2014an 10,6 urtekoa zen adin hori, 2024an 12,6koa. Eta ikusten ari zareten moduan ibilgailuen zahartzea ez da bakarrik Debagoienean ematen, joera bera erakusten dutelako Hego Euskal Herriko 4 lurraldetako datuek ere. Eta ibilgailuen adinarekin lotutako beste hainbat datu ere baditugu. Debagoieneko ibilgailuen 14%, 25 urte baino gehiago du. 35ek 15 eta 25 urte artean. 26ek 8 eta 15 urte artean. 16ek 4 urte eta 8 urte artean, eta 9ek bakarrik du 4 urte baino gutxiago. Ibilgailu mota aintzat hartuta datu deigarri gehiago ere topatu ditugu. Ziklomotorren erdiak 47%, 25 urte baino gehiago du. Motozikleten 15ak 4 urte baino gutxiago du, eta ibilgailu mota ugarienaren kasuan, turismoaren kasuan, bailarako turismoen 74%, 8 eta 24 urte artean du. Datuak ikusita argi dagoena da gure ibilgailuak gero eta zaharragoak direla, eta horren zergatia jakiteko gaurko gure adituaren atea joko dugu lehenengo aldiz. Arkaitz Plazaola da bera, Gipuzkoan, Bizkaian eta Nafarroan salmenta puntuak dituen EASO motor taldeko kidea. 2014-tik 2024 zartze prozesu batera pasageala, batez ere esango nukenik 2020tik orain arte, egoera asko aldatu delako. 2020 arte, historikoki gentozen erregai motetatik eta ibilgailu mota berdinetatik gentozen, eta 2020an inflexio puntu bat gertatu zen, alde batetik elektrifikazioa etorri zen era bortitz batean Europaren aldetik, gero bestaldetikan lehen gaiak asko garestitu zian kotxen konponenteetan eta horrek egindu nahi izan da pertsonek zalantzak izatea kotxe aldaketa horretan, ez? Alde batetik ez dakigu zer erosi, beste alde batetikan pertsona guztiek dirutza bat gastatzen dugun kotxe bat erosterakoan, ez da errez erosten den gai bat, eta asko pentsatzen dugu. Orduan, erosketa on bat egin nahi dugunean, askotan nahiago dugu pixka bat itxoin, eta aurrera begira beste hildo batzutatik jo, ez? Guk ere somatzen dugu gure tailerretan lana asko igo dela, parke mobil hau zahartu delako, eta gero ere gure kasuan adibidez beste negozio hildo bat iriki dugu, izango litzatekena bigarren eskuko denda propio bat, nun beldur hori duten pertsonek eta diru asko gastatu nahi ez duenak erdibideko bide bat ere eduki dezan. Fenomeno hau orokorra da. Bai Euskal Herri mailan, bai Espainia mailan eta baita Europa mailan izango litzateke. Herrialdez herrialde kasuak ezberdina dira, baina gauza orokor bat izango litzateke. Auto bat erostera goazen baina, zeri erreparatzen diogu?
nik uste bilakaera bat izan dela orokorra, genero aldetik edo adinaren aldetik ez dute inbesteko aldea somatzen, baina bada duela 21 urte pertsona guztiak eginen bidatzen ea motorra begiratze genuen, abiadura, kotxe gustoko bat, ez? Bizilagunari erakusteko ze kotxe erosi dugun eta pixka bat alde hortatik zijoan, eta gaur egun izugarrizko garrantzia ematen diogu bai garantiari, bai fiabilidadeari eta azkeneko 2 urtetan etiketei. Hau da, kutsakortasun etiketak atera zirenetikan hasieran etzen somatzen, baina gaur egun hirietara sartzeko geroz eta muga gehiago nola ditugun, erosketa garrantzitsu bat denean, geroz eta gehiago begiratzen dugu hortara. Adin kontuak alde batera utzi eta azken aldian diru kontuak tarteko buruhauste bat baino gehiago eragiten duen autoei lotutako, ibilgailuei lotutako beste faktore bati erreparatuko diogu orain, erregaiari. Eta autoa izatiak dakarren gastua, erregaien prezioa, ontxe bertan komendatu duzuna, horren aurrian neurririk hartu duzu, zer da zeuk hartzen duzun neurrixe horren? Gauza da nik ez dela ordaintzen gasolina, baina bai, ez erabilia inbeste eta gainera hibridoa izanik, modu bat gitxiago gastatzeko eta baino oso garesti dago. Bueno, nik ez dakatenean dirua erabiltzeko, ez dut erabiltzen edo transporte publikoan mugitzen naiz, baino igual pixkat murriztu berdia afariak, kuadrillako planak edo pixkat murriztu berda kotxea ordaindu ahal izateko. Hombre, egunerokoan esaten duzu? Bai. Hombre, albadut, hartzen dut busan. Albadut, bai. Adiez Bilbora juteko, ni nahaz bizkaitarra, bertan metroa edo trena hartzen dut, ez kotxie. Gertatzen denean, ahal dudana egiten dut. Gasolinaren kontuarekin, egunero dudan lanarekin erregaia betetzen noa. Hibri entxufablia euketen ez, ontxe bertan kargetan jarri dut. Naiz eta, bisetara gidatu nahike, konbustinuaz edo elektrikuen, baina, autonomia gaztetako nien beti jartze dute kargetan. Ikus ditzagun erregaiei lotutako datuak. Diesel bidezko ibilgailuak dira nagusi gurean eta ondoren gasolina bidezkoak datoz. Ibilgailu elektrikoa baina debagoinean behintzat ez da 100% ere iristen. 10 urtetako bilakaerak baina datu deigarriak ere erakusten dizkigu. Batetik diesela nagusi den arren urteekin pisua galdu du. Eta ibilgailu elektrifikatuek oraindik ere gutxiengoa izaten jarraitzen duten arren, lehen baino dezente ugariagoak dira gurean. Eta erregaiekin lotutakoak dira zuzen ere Arkaitz plaza olari segidan egingo dizkiogun galderak. Batetik, zergatik joan da diesela pisua galtzen urteekin? Erregaien kontuan gertatzen ari dena da, alde batetikan duela 20 urte, denak joera bat izan genuen diesela erostea, bai gasolindegian merkeagoa zelako erregai mota hori, gutxiago kontsumitzen dute kotxe diesela erabiltzen duten kotxeak, eta denak hortara jo genuen. Orain gertatzen ari dena da Europa jarri ditun kutsakortasun mailetara sartzeko kotxe dieselek elementu pila bat sartu diete kutsakortasun maila hori jeisteko. Hau da, adblua izan leike, partikula filtroak izan daitezke, balbula ejerreak izan daitezke. Orduan, gertatzen dena da, segun ze ibilbide mota egiten dugun egunerokotasunean, erregaietan aurrezten duguna, gero tailerrean gastatzen dugula. Gomendatzen duguna da, ibilbide, naiz eta kilometro asko egin, egunerokotasunean ibilbide motzak egiten baldin badira, askoz ere komenigarriagoa da gasolinazko kotxe bat, edo hibrido izan daiteke, edo elektrikoa, edo hibrido entxufablea, hobeagoa izango litzateke aukera hori diesel bat baino. Diesela gaur egun ondo dator ibilbide luzeak egiten ditun pertsona batentzat. Naiz eta urtean 5.000 kilometro egin, baino kotxe hartzen duen bakoitzean 100 kilometrotik gora egiten baldin baditu, diesela oso ondo etorriko zaio. Baino ez da pertsona guztien errealitatea. Errealitate normalena da
naiz eta kilometro asko edo gutxi egin, egunerokotasunean lanera joateko, hau Hego Euskal Herria nahi naiz, beste leku batzuetan beste kontua da, baina hemen normalean 20 kilometro, 30 kilometro gehienez egiten ditugu lanera joateko. Eta beste galdera bat, zergatik jarraitzen du autoelektrikoaren presentziak oraindik ere hain txikia izaten? Alde batetik gertatu dena da, ibilgailu marka guztiak, gehienak behintzat, oso behartuta sartu zirela elektrifikaziora. Hau da, Europak muga jarri zituen, behartu ziren marka guztiei ibilgailu elektrikoak saltzea, eta gizartea ez dago prest, edo ez zegoen prest, pixkanaka hortaragoaz, baina ez zegoen prest aldaketa bortitzau jasateko. Horregatik, zalantza guzti horiek ibilgailu aldatzeko eta parke mobila 2 urte gehiagora joatea duela 10 urte baino. Orduan, pixkanaka aldatzen ariak. Bai somatu duguna da, Asia mendebaldean gertatzen ari den arazo guzti honekin erregaiak hainbeste garestitu diela, etxe askotan balioan jarri dutela, igual ez dela hain aukera txarra kotxe elektriko bat erostea. Gaur egun erregaiak dauden prezioetan hasiko bagina hitz egiten, adibidez gasolina bata besteko bezala euro 50, euro 60 inguruan egongo litzateke, diesela pixka bat garestiago, eta 100 kilometro egiteko gutxi gora bera diesel batekin edo gasolina batekin gutxi gora bera 9-10 euro inguru kostatzen zaigu erregaietan 100 kilometro egiteko. Argindarrezko kotxe bat eukiko bagenu, hau da elektriko bat edo hibrido enchufable bat eukiko bagenu, gauez kargatuta bataz besteko bezala 2 euro 75, 3 euro gehienez kostako litzaiguke 100 kilometro egiteko. Hori ikusita eta ekonomikoki familia geroz eta gehiago kostatzen zaigula hilabete bukaerara iritzea asko aldatzen hastea, batez ere bigarren kotxe bezala, baina baita lehenengo kotxe bezala elektrikora pausua ematen ari dira edo hain bortitza izan gabe elektrikora hibrido entxufagarri batea. Orain arte, ibilgailuan inguruan egin dugu berba, orain baina horiek gidatzen dituztenak gidariak izango ditugu protagonista. Datuek erakusten digute 1000 biztanleko 603 gidari daudela gurean, hau da, erdia baino gehiagok duela gida baimena. Eta datuek erakusten diguten beste gauza bada, biztanle gutxiago duten herrietan, proportzioan gidari gehiago dagoela. 10 urtetan gainera gidari kopuruak gora egin du bailaran. Debagoienean esaterako 2014ko datuekin alderatuta 1000 biztanleko 10 gidari gehiago dago. Datu hori dezente handiagoa da Aramaion, 54 gidari gehiago dago bertan 1000 biztanleko. Gehiago edo gutxiago herri guztietan egin du gora datuak denetan Arrasaten izan ezik. Arrasaten 2014an baino 10 gidare gutxiago dago 1000 biztanleko. Herrikako sailkapen alde batera utzi eta begiratu diezaiogun orain gidarien generoari. Debagoieneko gidarien 48% gizonezkoa da eta 42% emakumezkoa. 16 puntuko aldea bien artean. Generoaren araberako alde txikiena Elgetan dago eta aldien aldiz Arrasaten. Eta 10 urtetako bilakaerak azpimarratza merezi duen beste datu bat ere utzi digu. Esan moduan, Debagoienean 1000 biztanleko 10 gidari gehiago dago, eta hori batez ere emakume gidarien gorakadari esker da. Debagoieneko biztanleria generoaren arabera banatu ezkero, ikusiko dugu duela 10 urte baino 18 gidari gehiago dagoela 1000 emakumeko. Gizonezkoen kasuan, 1000 gizonezko 2 gidari gehiago bakarrik. Eta emakumezko gidari horien artean dago Izar Ruiz de Austrik gaur ekarriko digun erreportajeko protagonista. Jovita Artabe da bera, duela 5 hamarkada atera zuen gidabaimena eta oraindik ere gidatzen jarraitzen du. Gidatziaz eta gidabaimena zibili gare berbetan eta zein hobeto horren inguruan hitz egiteko Jovita baino, ez da Jovita bindala urte asko atera zaben zu karneta. Zenbatekin atera zinun gutxi gora bera? 23 urtekin atara. Baina, 23 urtekin atara nagoen, baina ez da ungo moruen lehen hau karnetatat.
aldatu da, ezta? Aldatu da mordoba. Orduan, 60 urte baino gehiago zoiez, 60 urte inguru zoiez gidatzen, ezta? Bai, 23 urte zata nuen, azeke 60 bat urte eta nahuela. Eta zelan okurriru jatzun bere momentuen, ez? Etzan nahi noikua, hor esan duzu, hor zure inguruen 20 urtekin Ataren azaben. behar nuen, porque faltet izin dozten kotxien karnetak. Vale. Eta esan nagoen, bueno, ataren behar. Eta 23 urtekin gutxik atat izin dagoen karneta, gutxik, porque lehenago esan izin ongo morun 18 urte zatatik. Lehenago izit izan, bueno, falteiten dutzu, ero... Biharra zauenian gehiago. Biharria zauen ordu. Eta esan duzu, igual etzan noikua 18ekin, eta gutxi hau emakume izan da, ezta? Hori da. Zeintzu ziren probak, zein bizan gogoratzen duzu? Zezan, teoriko proba bat eta praktiko proba bat? Iguela. Ontzitzen dan iguala? Iguela. Vale. Beno. Antzerakua izango zan, ez? Oin igual gehiago epeniko dabi teorikia belengu baino. Lehen igual gutxi epeniko esku. Baina nik okinoan bilurre teorikia atateko. Tximizan ikasi eta gero esamin bat pasau, ezta? Hombre, igual. Bai. Ongoizeko oinatatzen da moruen. Bai. Lo que pasa, okinotzen teorike bildurre, porque nik urten hauen 14 urtegin eskolatek. Bai. Eta gu eskentzen joen universidade eskolara. Ja. Eta eskolia beuk egin lo justo. Oinarrizkoa, ez, jasotzeko? Claro, lo justo. Eta teorik egin desan estuiz jau. Ordan, bilurre estudiz eta horrei, ez? Ni estuizetako bilurre. Eta gero, eta naun orduen zera teoriki, praktiki eukin egontzen bilurre. Ja bai, behin bat kenduta bestia bilurra hastien. Kriston eukin egontzen praktikia. Zan hon praktiki egontzen enbio. Baina, bueno, ibilin nintzen kotxia zapurtxo bat, pizkatxo bat, olan kotxiak inde, zakizu, ibilin nintzen da, bueno, gero kendu nagoen bilurra. Eta, bueno, eta nagoen karneta, ez dakit, bigarren esatako nagoen iguale, zera, praktikue. Praktiku bigarren. Irakasle bat eukiko zaben, suposatzen dut, praktikoa erakusteko, eta etxian behi biltzen ziren emuten aholkuren bat, edo irakaslea biltzen zan gehiago? Etxien kotxie gutxi. Vale. Gutxi. Ni akortan eta nagoela, ibarren, luengo ero, holango bat izin zan. Autoeskolia. Eta, eroan dozten arratera, bakizu arraten ondo, kurba bat zututeko ora. Esan hona jamani, esan hontzen ja ondokuei. Kisten erakusten izan, frenu badeko zuten, bai, badeket. Por si acaso, zemuteko. Eta niri, bai, gero hartu nautzen eskua, baina ez pentsaue, Eta zu zabitzen dira ataratzen, bazauen emakume gehiago karneta ataratzen? Edo gehiago ziren gizonak? Gizonak. Nire hotzeko gizonak. Andren bat igual, zen bizin izan, 3 bat andra, 3 pare bat, 2. Danak gizonak, danak gizonak ez izan. Eta zure inguruan zelan hartu zabien, bazakit familixakuek, lagunek, zuk karnetatatzia ondo? Edo bai apur bat arrarua zan ingurukoen dako bai? Ez, nik esan hauen ataren behotela karneta, porque falta egiten doztela. Nik beti esan hauen karneta atara behotela. Osa, zuk argi zauketzun aterako zauela? Eta nire aizpape bate pesaun atara. Ez zauen atara? Eta nahi ipez, da nik atara nagoen bakarrik ekzia. Osa, zu izinen etxien kotxe aukena, ez? Ni izin nintzen kotxe aukena nagoen etxien. Fíjate, da, nik posik atara nagoen, karneta, baina kosteatan, ostra. Ez que, ez da, oin da gatxaue, baina lehen be... Ez zara erreza, ez? Osa, eta ez duzu itxura kontua be bai, ez? Igual lehen inguruan ez zauen emakumerik bestak idatzen zauenik, esan asko gizonakin fango ziren kotxien. Gizonakin. Edo inguruan gehienak gizonakin kotxien? Nik pentsatzen dut danak gehienak gizonakin. Andra bat ikusten zen duzun karreteran, eta esateko, Andri, Osa, zuk junteta zinenean Andraren batekin kotxien, harritxu moruen, ez? Harritxu idizin nintzen, zaten zin, Andri, behitu, Andra bat, ez dakizu, posa arte zineuen, eta oin giratzen dabi autobusek, Andrak, autobusek. Harritxutxe zaborrek... Harritxu iten duzte, lehen gizona dana gizona zan. Gizona, ara, gizona, horra, gizona. Baina oin, Andrak... Be bai, ez? Bai. Dani ez hartzen diela be bai Andrak. Dani posa hartzen dut horreateko, Andrak. Eta esaten dut zidillo bai, atara karneta, Danok ataratzera, ez? Danok atara karneta. Eta karneta bide askatasuna emuten da bezango zinu, igual, ibiltze hori, zu bakarrik, ez autonomia, be bai, apur bat, emakumeek bere momentuen karneta ukitzia. Ni neuretzako bai. Igual gizonai lotuta ez egote hori be bai, importantia. Hori da.
Zu bere momentuan zertarako, esan duzu, biharra neuken, ze lanien ibiltze zitzen leku batetik bestera. Bai, ni biharra nintzen, porque fabrikan hasi nintzen lanien, da biharra eukin neuen. Biharra eukin neuen, koiteko kotxiez. Eta hortik aurrera bera biliko duzinune. Bai. Beste gauza askotarako, ez, aixialdirako bai, ondo pasetako. Oin egiten dut erreka aukitzen. Kuiten ez eroskira, kargetan dut, ekarten dut etxera, aparkaten dut etxera, jasan dut. Jarraitzen duzu kotxi erabiltzen orduen gaur egun. Kotxia bai, ez balio. Eta asko aldatu die karreterak eta igartzen duzu desberdintasuna? Bai, mordo bat. Bai. Niri bakizu zek emoten dozten bilurre, oin, ez dakizu, harinean, rotunda barri egiten dugu izan orduen. Bale, segatik? Rotunda barri egiten dugu izan ordu, juitena rotundara, gehatu itenaz. Rotundan, pum, desaten dut, aber, nondik hartu bihot, hortu. Eskerra, eskuma. Eta ja hartzen dute zera, eta esan dut, bai, ja hartzen dute ari ze. Baina esan duzu, ez? Egunero jarraitzen duzu kotxi arranketan gutxi gora bera, ondion behin, urtekin eta... Bai, nik arranko jendo kotxi, ibili jendot, egunen oinateri jo nintzen, semie biziut oinaten, harako nintzen. Eta esaten duzte, astiro ibili? Bai, astiro ibili, bai, astiro nabil. Gero, Renova hau inbier izaten da karneta, ez da? Karo, ontxe Renova behot, ontxe Juliuen, karneta. Lehen emozten 3 urterako ez dakit egun guztien. Eta oin ez dakit, urte betarako egun guzti, ez dakit. Eta gero, ETV paso behako kotxi, nik joten az ETV pastan behar. Osa, que bakitzu gestino danak, ez? Karneta Renova, ITV... ETV ne pasetan dut, ez dakit, ez dut zemotan kotxi bilurren niri. Importantia da hori, eh? Eta toka madera, ez dut eleukina zehinteko agorrik, Inoiz? Toka madera. Gustauko jakien hori izatia, ez da, denpora gutxi aukin karnetakin, hasi duterik ez, hori ondo giratzen duzunan seinale izango da, Jovita. Ez dut eukina zehinteko agorrik. Hombre, golpe batzuk aukia, txoke batzuk bai, baina ez zehinteko agorrik ez dut eukin. Eta espero dugu holan jarraitzea, ez da, Jovita? Ez dakit. Espero dugu. Baina, bueno, ointxe Renova bihot karneta, eta nik kotxie niretzako, nik esaten dut zemala bai, nik kotxia beri izaten bat eta espada balio, txatarreara, nik kotxie, igual berri erosikot. Eta oin esaten dozti, hemen Andra lagunek esaten dozti, ojo, bitai, ¿cómo sacaste tú? Bueno, yo tampoco. Zu, ez daki bi Andratekien karneta, da gara beratzi edo, esaten dozti. Qué raro, ez? Da bat amatzuk itxiotzian, gizona hil, bera karneta eukin, da kotxi ibiliez. Da kotxi ibiltez fozu, karneta, zetako dozu. Gero aiztu iten datzu volantin imiten, ez tia atrebitan imiten. Zaten do, yo tengo karne, pero no ando. Ez daukila oiturarik, ez da ibiltzeko? Ez dakila oiturarik, da kotxi saldu. Eta karneta, bota kajoi eta jazta. Da nik hori iztatei. Zure kasua ez da, Jovita. Nik ez dute. Eta aretsa baletan, esango txobak gutxi hongo da, nire mun urte mordo bat endekona karneta. Gutxi ximo da, Oso ondo. Eskerrik asko, Jovita, gurekin partekatu duzun informazio danagatik, eta ia, gidatzen jarraitzen duzun emendik aurrera, seguro baietz. Bueno, ni petxan duk iratuko tela oinok arra. Bai, seguro baietz. Urtetxo bat. Bai, ikusentzulok hementxe itxiko dugu gaurko gure saioa ibilgailuei eskaini dieguna. Laizter itzuliko gara gu, datu gehiagorekin beste gai bat hobeto ezagutzeko. Bien bitartean, ondo segi.